errenta kanpainak egiteaz gain, neko genuke bezaren urteko aitorpenari lotutako proiektu piloto batean jardutea pertsona hoiek eta horretarako gainera prestakuntza jasoko dute. Beraz, errenta kanpainaz egiteaz gain, neko genuke esan bezala proiektu piloto bat abian jartzea bezaren urteko aitorpenari lotutako esperientzi piloto bat ere garatzeko. Gipuzkoako Foru Aldundiaren asmoa da 2020garren urtean bezaren aitorpen mekanizatua eskaintzea. Honek ere esan nahi duena da, ba, desburokratizazioen inguruan, herritarrei ematen digun arreta zerbitzua hobetzearren, ba, pausu batzuk eta erabaki eta ekimen batzuk ari garela abian jartzen. Horretarako, datorren urtean, bezaren aitorpenarekin erlazionatutako lehen laguntza bat eskainiko da.